Kaixo, ongi etorri enpresarian telebistaren elkarrizketa saiora, dakizuen bezala Bai Euskarari elkartearen proiektua da enpresarean, eta proiektuaren helburua da euskaraz lan egin nahi duten enpresen eta profesionalen arteko harremana eta elkarlana sustatzea. Bai Euskarari komunitateko kideak ekartzen ditugu saio honetara, eta gaurkoan atzegiren txanda da. Desgaitasun intelektuala duten pertsonen aldeko Gipuzkoako elkartea da atzegi, eta gurekin dugu Ainhoa Fizgarmendia, bizitza independenteko zerbitzuaren arduraduna. Kaixo Ainhoa, ongi etorri. Egun hon, Joa. Hasteko, azaldu iguzu zein diran atzegiren lan arloak. Bueno, atzegi duela urte asko sortu zen elkarte bat da, gure elkarteak familia elkarte bat da, eta lan egiten dugu adimen desgaitasuna duten pertsonen bizikalitatea hobetzeko, ez? Horren arira, gure lana ez da mugatzen bakarrik pertsona guetara, baizik eta lan egiten dugu adimen desgaitasuna duten pertsonekin, euren familiekin eta gizartearekin. Zergatik? Beraien bizikalitatea hobetzeko, beraien familia bizikalitatea ere hobetzen saiatu behar dugu. Eta aldi berean gizartea eraldatzeko ahaleginak egin behar dira, azkenean pertsona hauen bizikalitatea hobetu ahal izateko gizartean ere eraldatze prozesu bat eman da, gizarte inklusiboagoa bat lortzeko asmo horrekin, ez? Esan dugu ez, bizitza independenteko programa duzuela abian atzegin, zu bertako arduraduna zara, zein dira programa horren ezaugarriak? Bueno, azkenean, jakingo duzun bezala daude pertsona, adimen desgaitasun duten pertsonak, poliki-poliki, bere helduaroan, bere etxetik ateratzen juten dira, ez? Edonor bezala. Eta orain arte, bai eduki ditugula, eta baditugu oraindik etxe bizitza, babestutako etxe bizitza, independentzia prozesu hori martxan aurrera emateko, ez? Baina horrela ikusten da, poliki-poliki, pertsonek behar dituztela beste aukera batzuk, ez? Eta aukera horietan beraiek ere, edonor bezala, eduki behar dutela, bere bizitza nolakoa izan nahi duten erabakitzeko aukera. Eta hortaz, urte asko dira, atzegitik, bizitza independenteko programa hau martxan jarrita dagoela, ez? Gaur egun, 57 pertsona daude Gipuzkoan, adimen desgaitasuna dutenak, modu independentean bizitzeko apostua egin dutenak, eta gure apoioei esker, bizitza independente hori, aurrera emateko aukera dutenak, eta hortan ari gara, ez? Programa honek pentsatzen dute erabiltzaileengan onura batzuk izango dituela, ez? Zein onura izaten ditu? Bueno, nik uste dut onura handiena da, garapen pertsonaren aldetik, beraien bizitzaren kontrola dutela. Benetan somatzen dutela, ez? Azkenean konturatu zaitez, askotan, beti zerbitzu guztietan beraien autonomia lantzen da, baina benetan bizitza independenteko zerbitzuan beraiek erabakitzen dute nola eta norekin bizi nahi duten, eta guk era apoioak ematen ditugunak horretarako, ez? Eta horrek suposatzen duena da pertsona bat azkenean bere etxe bizitzan ahalik eta denbora gehien mantentzeko aukera dutela, ez? Azkenean konturatu zaitez, igual, imaginatu pertsona bat bere gurasoekin egin dira, eta modu independentean bere etxean bizitzen jarraitu nahi dute, ez? Orduan, programa honen bitartez apoia ematen zaie hor jarraitu behar izateko. Programa hau egongo ez balitz, seguraski, askok, etxetik jarraitera beharko lukete, beste egoitza batera joan, pixu batera joan, eta aldi berean ere, badaude pertsona batzuk, igual, emantzipazio prozesu bat aurrera eman nahi dutenak, baina igual, apoiorik gabe, modu independentean bizitzeko aukera hori ez dakate. Ez eta gure apoioi esker, independizatze edo emantzipazio prozesu hori aurrera egiteko aukera dakate, ez? Okerrez banago, prozesu horretan, laguntze prozesu horretan, formakuntza tailerrak ere egiten dituztu, ez? Ze formakuntza jasotzen dute? Begira, gaur egun ditugu hiru formakuntza mota nolabait esateko. Bat, hasierakoa edo oinarrizko formakuntza bat, bertan egiten duguna da modu independentean bizi ahal izateko beharrezko diren abilezi horiek trebatzeko entrenamendu moduko bat, ez? Eta entrenamendu hori oso oinarrizkoa da, tailerrak egiten dira ordu eta erdikoak astero, irailetik ekaina bitarte, talde txikietan, Gipuzkoako eskualde bat baino gehiagotan, eta, poliki-poliki prestatzen goaz, etorkizunean, modu independentean bizitzeko irriki hori edo interes hori azaldu duten pertsona horiei, bale? Gero badago beste formakuntza bat askoz ere sakonagoa dela, eta horreia suposatzen du
esperientzia real baten bitartez, abilezi horiek garatzen jutea, eta hor ja, elkarbizitza planteatzen da, non hiru lau pertsoneko talde batek, elkar bizitzaren bitartez eta formakuntza saioen bitartez, poliki-poliki, etorkizunean modu independentean bizitzeko prestaketa hori jasotzen duten, ez? Eta gainera da, esperientzia real bat, etxe bizitza real batean egiten den zerbait, elkar bizitza baten bitartez. Eta planteamendua da, formakuntzari amaitu eta gero, pertsonaia ja, salto hori ematean, ez? Eta ja, modu independentean bizitzen hastean, bai? Eta gero, beste formakuntza da, guk ditzen duguna formakuntza jarraia. Eta formakuntza jarraia dago zuzendua, modu independentean bizi diren pertsona horiei. Hau da, ja, modu independentean bizi dira, baina formazio jarrai honekin lortzen duguna edo lortu nahi duguna da, pertsona horiek alik eta denbora gehien beraien etxe bizitzetan bizitzen jarraitzea. Beste egoitza batera edo beste pausu bat eman gabe, ez? Eta pausu hori eman behar baldin badute, ze azkenean denok badakigu, ez, beritxiko dela momentu bat, non gure egoera aldatzen den, autonomia maila galtzen goazen, baina pausu hori alik eta gehien atzeratzea da helburua, ez? Orduan, entrenamendu horrek egiten duena da, helduaroan aktiboago mantentzeko asmoarekin, ez? Eta lantzen diren abileziak tailer guztietan dira, modu independentean, bizitzeko behar ditugun abileziak, bai zainketa pertsonalaren inguruan, bai komunitatearen erabileraren inguruan, baita giza harremanak, autonomia eta autozuzenketa, etxeko abileziak ere, etxe bizitzan, etxeko bizitza horretan behar ditugun abileziak ere lantzen dira, ez? Eta hori pixkat egiten duguna. Lan munduarekin lotuta ere badaukazue pauso berriak programa, zein ezaugarri ditu programa horrek? Pauso berriak programaren helburua da, bizitza independentearekin gertatzen den bezala, orain arte aukera asko egon dira, lan munduratze hori errazteko, baina momentu honetan, edo pauso berriak sortu zen arte, aukera oso gutxi zeuden, ez? Zeuden hor tailerrak, enpresa bereziak, adimen desgaitasun duten pertsonei lan egiteko, gureak bezalakoak, eta beste batzuk badira ere Gipuzkoan, baina esaten genuen, igual beharrezkoa da lan munduratze hori ingurune inklusiboetan egitea, ez izatea lantegi berezia baizik, eta lantegi arruntetan, adimen desgaitasuna duten pertsonentzako ere aukera berriak sortzea, ez? Eta hori da azkenean pauso berriak programaren helburua. Eta gainera, ikusi duguna da, aukera berriak direla, adimen desgaitasuna duten pertsonentzako bere lana, esparru arruntetan egin dezaketelako, baina aldi berean ere, parte hartzen duten enpresetzako ere, balio erantzi bat dela, ez? Azkenean ikusi duguna da, pertsona bat adimen desgaitasunarekin enpresa batean sartzen denean, giro aldatzen da, enpresaren inklusioarekiko begirada ere aldatu egiten da, eta nik uste dut hor ere enpresa hobeak sortzen direla, ez? Pauso berriak marka hori duten enpresak, pixka bat hobeagoak direla, ez? Pentsatzen dut programa hauetakoren baten parte hartu nahi izan ez gero, zuekin harremanetan jarri beharko direla, edo nola izaten da harreman hori? Hori da, atzegin azkenean, familia laguntza zerbitzu bat dago, familiei laguntzen diena, eta aldi berean, sentsibilizazio lan guztia egiten duguna, ez? Orduan, normalean oberen izaten da, enpresa batek, pauso berriak programaren inguruan informazio gehiago jaso nahi baldin badu, edo bizitzen dependenteko programaren inguruan informazio jaso nahi baldin badu, gurekin harremanetan jartzea da. Baina ikuste dut bai batean eta bai bestean, kaleko jendeak ere asko dakela laguntzeko, eta bai enpresa bat ezagutzen dudalako, pauso berriak programa sartu daitekeena, edo bai pertsona bat ezagutzen dudalako, voluntariotza konkretu bat egin nahi duelako. Ez dakit, burretzen zera igual, formazio tailer batean, begira, ni oso jaioa naiz, ez dakit, harremanak sustatzeko, orduan, informazio bat emateko, igual, horrek ere gure formakuntza programan sartu daiteke, eta voluntarioak edukitzea eta kanpoko jendea etortzea ere oso garrantzitsua da guretzat. Orduan, atsegirekin harremanetan jarri, eta edon horri bururatzen zaio edo zer gauzari, seguro, irten bide bat eman zaio gula hemendik.
Mhm. Zuek bai Euskari komunitateko kide zarete, ez dakit Euskarak egunerokoan ze leku duen atsegin. Atsegin oso handia, eta gure bizitzen eguneroko programan konkretuki handiagoa. Ze azkenean, esaten dizudan prozesu horretan, gure erabiltzaileen beharretara egokitzeko prozesu horretan, hor ere egokitu behar dira hizkuntza aldetik, ez? Orduan, bizitza independenteko programan, erabiltzaile bakoitzak duen hizkuntza eskuartea jasotzeko aukera dakartzaile. Hortaz, gure talde osoa elebiduna da, gure lan egiteko hizkuntza euskera da, eta, horra izan gara, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela, ze azkenean, esate dizut, badaude erabiltzaile batzuk, gazteleraz oso ondo kontatzen direnak, baina beste batzuk, euren ama hizkuntza euskera den aldetik, interbentzioa euskera jaso dutenak, ez? Eta hori oso presente da eta oso barneratuta, eta taldean, euskara da gure hizkuntza esate dizu vehicularra edo esateko. Mhm. Oso ondo, Ainhoa. Nahi duenak atzegiren sareak hor izango ditu, webgunea, telefonoa, emaila eta abar, ezta, zuekin harremanetan jartzeko. Atzegi.eus gure horri horretan, informazio guztia dago. Egiten ditugun zerbitzu programa, elkartearen informazioa, gure erronkak, hor dago dena jasota, eta kontakturako helbide eta telefonak ere. Beraz, hor sartu da daia. Mila esker, Ainhoa. Eta Zuri, hurrengora arte. hori da, venga, eskerrik asko. Hemen bukatu da Enpresarian telebistaren saio hau, adi gure sarei hurrengo elkarrizketarako, bai Euskarari eta enpresarian bilatu, eta hor izango duzu gure berri. Ondo izan?